Lidia Txanek sexu langile budista baten bizitza izlatu du novela honetan, protagonistaren istorioak bere amonaren goratzen digu. So Brussels... Nire amona prostituta izan zen aitona bere bezeroa zen, amona erosi eta konkubinatzat hartu zuen. Sexu langileak emakumeak salerosteko aukera konkubinak, Sistema patriarkal baten historioa da komunismoarekin emakumeen egoera asko hobetu zela diozku litziak. Women, yes. Seksuaren komertzializazioa guztiz desagertu ezen arren asko gutxitu zen urte haietan. Baina merkatu ekonomiaren estandarekin berriz da izartera. Litxeak salatzen du emakumeak direla merkatu ekonomiarekiko transizioan gehien galdu dutenak. The government has retreated some of the responsibility to let market take over, but the market does not always treat women nicely. Azken urteetan prostituzioa kontrolpean hartzen saiatu diren arren poliziaren abusuetatik aratago ezer gutxi aldatu da. Hala ere, litxeak ez du uste konponbidea prostituzioaren legalizazioa denik. As long as China costs you soft, Benetan herrialde sozialista bagara hori ez da posible. Konkubinen sisteman babesturik edo masaje etxeetan ezkutatuta prostituzioa betidanik egonda txinan komunistek debekatu zutenetik hainbat forma hartu ditu gaur egun ilegala da, baina oraindik ezin izan dute gizartetik ezabatu.